Gabon, asteazkena dugu, astearen erdian gaude eta epaileak behin-behinean espetzeratu egin du Sara Pinaren senarra tuteran emaztea heltzea egotxita atxilotutako gizonezkoa Madrilera. Eraman zuten atzo eta Nafarroara ekarri zuten ondotik. Tuterako auzitegiko bigarren instrukzioko epaitegian deklaratu egin du gaur goizean, bertan dozenak herritarrek protesta egin dute hilketa gaitzesteko. Indarkeria matxistarekin lotuta gainera, bart goizaldean atxilotu dute Sopelan 71 urteko gizonezko bat, sexu eraso bat egitea egotzita. Emakumeak adierazi duenez, duela gutxi hasi zen lanean gizonezko horren etxean eta beharrean ari zela hark eraso egin zion. Emakumeak Getxoko polizia etxean jarri zuen salaketa. Gizonezko atxilotu ostean epailearen aurrean eraman dute eta ondoren aske utzi dute kargupean. Eta salatzailearengana hurbiltzea debekatu diote. 2019ko uztailaren 13an Beasainen izandako bortxaketa argitzeko epaiketaren bigarren saioan biktimaren lankidek deklaratu dute gaurkoan. Haren nagusiak neska nola topatu zuten azaldu egin du eta adierazi duenez lur jota zegoen, oinutzik eta aurpegia txikituta zeukan. Akusatuak erruduna dela aitortu zuen eta 24 urteko kartzela zigorra eskatzen dute harentzat. Maider Galardi kazetariak egin du auziaren analizia kolpez-kolpe saioan. Oso testigantza gogorra izaten ari da. Baina, horregatik ez bakarrik prozesu judiziala izaten ari da gogorra, baizik eta gainera edabideetan ez, behin eta berri zalantzan jartze horrek eragiten du azkenean norberak bizitako hori ere zalantzan jartzea. Eta nik uste, beti ateatzen dira olako adibideak ustezko keriaz hitz egiteko, eta azkenean nola erasotuak badirudi bera dala bere burua defendatu behar duna akusatua izan ordez, hori kriston paradoja da, berez izatekotan defendatu beharko luke erasoa egin duena, eta ez erasotua bera, baina azkenen epaiketa alderantzizko bihurtzen da, ez epaiketa bera Andrearentzako da askotan orduan, noiz ateatzen dira horrelako kasuak, eta nik uste hau dela horietako bat, eta kazetariok eta komunikatzailea kriston ardura dakagula gai hauek dagokion begirada onarekin lantzeko eta praktika txarroiek alboratzeko. Bestetik Gasteizen begirada jarrita udalak emandako aginduaren ostean, hiriko markesinetan agertutako abortuaren kontrako kartelak kendu egin dituzte, publizitateak kliniketara abortatzera joaten diren emakumeak jazartzera animatzen zuen eta horrek emakundek egindako txostenaren arabera zenbait eskubide urratzen ditu. Polemika handia piztu du kanpainak, izan ere kliniketara abortatzera joaten diren emakumeak jazartzera animatzen du. Emakundek adierazi duenez, ezin da koakziorik egin haurdunaldia eten nahi duten emakumeen gain, horrek abortatzeko eskubidearen urraketa suposatuko bailuke. Gasteizko Bataneko ibilbidean kokatutako CEU Virgen Niña ikastetxeak elkartearekin lotura estua du. Izan ere, elkarteak berak bultzatutako San Pablo CEU Unibertsitate Fundazioko 10 ikastetxetako bat da. Gaiaz aldatuta, Foro Sozial Iraunkorrak uste du Euskal Herriko subkontziente kolektiboan ideia bat dagoela hiltzatuta biktimak etak eragindakoak direla eta ez galek edo poliziak hildakoak zein tortura pairatu dutenak bada, bakegintzaren bidean aurten biktimen arteko diskriminazioa gainditu behar dela defendatu du gaur gurean Agus Hernan, Foro Sozial Iraunkorreko bozeramaileak. Ez da soilik instituzioen aldetik duten jarrera edo alderdi politikoa duten jarrera, baiz eta gizartean bertan, nik uste dut, denon subkontzientean, galdetzen, hitz egiten dugunean biktimetaz, beti segituan pentsatzen dugu etako biktimetaz, eta estatua edo torturaren biktimetaz. Uste dugu hori, da ideia bat, xirimiri bat bezala, busti duela dena, eta horregatik guk uste dugu ailegatu dela, 2020 basaren urtean bukatu genuen ongi etorrien gaiarekin bideratzen, eta aurten gure foroaren ustez, justo estatuko biktimen diskriminazioari aurre egiteko unea garrantzitsu bat dela. Bartordea espetxe zaintzako eskumena Euskal Herriratzeko eskatu du Sarek. Espetxe zaintzako epaitegi zentralaren jarrera salatu du Euskal presoen eskubideen aldeko mugimenduak. Hausnarketa txosten batean izan ere, 2003az geroztik dago eskumena Espainiako Auzitegi Nazionalaren esku.
Frantzia eta Espainia kontuan hartuta, oraindik 124 zenideek 600 kilometro inguru egin behar dituzte beraien zenideak bizitatzeko. Grado progresioari dagokionez, nabarmentzekoa da, oraindik soilik 11 preso soilik daudela 3. graduan. Eta adinari erreparatzen baldin badiogu, 57 urteko adin mediaz hitz egiten ari gara, 70 urtetik gorako 10 preso daudelarik. Eta zigorraren kasuan, gehiengoak 20 urtetik gorako zigorrak dituela jakina da, baina aipagarriena 30 urtetik gorako zigorrarekin 4 preso daudela. Honek takartzan kalte psikiko eta fisikoekin. Halaber, nabarmendu nahi izan dugu. Bada euskal preso ez, beste 7 euskal preso euskal herriratuko dituzte, horiek eta aurretik euskal herriratzea iragarria duten beste 6 euskal preso leku aldatzen dituztenean, 93 izango dira Euskal Herriko espetxeetan dauden euskal preso politikoak. Asier García, Imanol Miner, Lierni Armendariz, Bitxor Franco, Iñaki Reta, Gotzon Aranburu eta Xavier Zabalo dira ekarriko dituzten presoak eta zehaztu dutenez, Jaurlaritzak erabakiko du Martutenera, Basaurira edo Zabaiara mugituko dituzten. Martuteneko espetxeko tratamendu batzordeak berriz, 3. gradua eskatu du Francisco José Ramada euskal presoarentzat. Joan den astean, ospitaleratu zuten bihotzeko arazoak izan ondotik eta bertan dute geroztik. Bestelakoan, Iratxe Zorzabal euskal preso torturatuaren inguruko dokumentala ontzen ari da herritar talde bat, Zorzabal bera eta bere ama protagonista dituena. Biarnaz, itxigabeko zauria ama baten ahotzean du izena lanak, eta diru bilketa prozesuan daude egileak, crowdfunding bidez. Ilunda, hormen ezitasuna sentitzen dut gorputzean, larrua zerrean barna. Biarnaz itxigabeko zauria ama baten ahotsean du izena Iratxe Zorzabal euskal preso torturatuaren inguruan herritar talde bat egiten ari den dokumentalak. Zorzabal bera eta Maria Nieves Díaz ama ditu protagonista lanak, eta egileek azaldu dutenez, zauria isten laguntzeko hondarra letxo bat jartzeko helburuz abiatu dute proiektua. Yo estaba convencida que la iban a torturar, porque ya estaba anunciado. Nabarmendu dute gainera, milaka lagun izan direla torturatuak euskal gatazkaren testu inguruan, eta gutxi batzuk baino ez dutela aitortzarik jaso. Hori dela eta, torturaren protagonistek lehen pertsonan hitz egitearen beharra azpimarratu dute. Zorzabal eta Diazekin batera Nekane Txapartegi, Pako Etxebarria eta Serge Porteli ere agertuko dira dokumentalean. Txapartegi Suitzan bizi den euskal preso ohia da. 1989an torturatua. Etxeberria auzi medikua da eta Eusko Jaurlaritzak sustatuta Euskal Herrian izandako tortura kasuak ikertu dituen txostenaren egilea. Eta Porteli berriz Versailleseko dei auzitegiko magistratu ohia da, baita abokatua eta torturaren kontrako ekintzailea ere. Aurtengo urtarriaren 14an Espainiaratu zuten Zorzabal, Frantzian preso zegoena, eta Madrilgo auzitegi nazionalean epaituko dute otsailaren 7 eta 8an. Naiz eta Frantziak 2020an euroagindu bat bota zuen atzera tortura salaketei sinesgarritasuna emanda. Dokumentalak Zorzabalen eta amaren bizipenak bilduko ditu, eta 7.000 euroko gutxieneko finantzazio kanpaina dute martxan sortzaileek itxulapikoa.eus plataformaren bitartez. Gutxieneko kopuru hori osatu dute dagoeneko, baina proiektuaren bideragarritasuna guztiz bermatzeko 12.000 eurora arte heldu nahiko lukete egileek. Gizarte arloko gaiekin jarraitu, 7 migratzaile dira Aitamarik parte hartu duen erreskate batean. 280 migrante zihoazen itsasontzia Mediterraneoa zeharkatzeko asmoz, eta Italiako kostazainek eraman dituzte Lampedusako portura. Arrantzale ontzi baten eta Lampedusa irratiaren arteko elkarrizketa baten filtrazioak eman zion bideen egun gauean erreskate operazioari. Aitamari entzundako kokalekura joan zen eta behin txalupa aurkituta Espainiako, Maltako eta Italiako
agintariei eman zien gertatutakoaren berri. 7 migratzaile hilik aurkitu zituzten ontziaren barrenean. Lehen zantzuen arabera, hipotermiagatik zendu dira kontrara, beste 270 erdietzi dute lur hartzea. Bestalde, COVID-19 dela eta hainbat neurri murritzaile barkatu daude indarrean Euskal Herrian. Neurri horiek arintzea aurreikusten alden da egungo guztion zalantza berriak itxaron behar izango ditugu. Egunero egiten da bilakaeraren azterketa eta horren ondorioz egiten dira proposamenak. Aste honetan, labia deitu izango dela, argi dago, zuk zeuk ere aipatu dituzulako neurriak bukatu egiten direlako aste honen bukaeran edo hurrengoko egunetan. Beraz, hori baino lehenago izango da. Gaiaz aldatuta Nafarroara begira, Geroa Baik eta Euskal Herria Bilduk espero dute Zaizekin ados jartzea inputazio inditzeaz. Ekonomia Kontseilaria Uxue Barkozekin batzartuko da bihar eta Adolfo Araizekin ostiralean hitzarmen ekonomikoaren auzia konpontzeko. Hitzarmen ekonomikoaren abenduaren 19ko azken akordioan, Nafarroako eta Espainiako gobernuek erabaki zuten inputazio indizearen zenbatekoa zehazteko ahalmena bien arteko koordinazio batzordearen eskuetan ustea. Baina Geroa Baik autogobernuaren aurkako erasotzat jo du. Aldiz PSN-rentzat legean egindako uzkeria baino ez da. EH Bilduk bat egin du Uxue Barkos buru den taldearen irakurketarekin eta ikusirik ez zuela babes nahikorik PSN-ek erretiratu egin zuen proposamena. Izan ere, hitzarmen ekonomikoko auzi teknikoez negoziatzeko gunea da koordinazio batzordea, eta inputazio indizea zehazteko aukera bere eskuetan utzita, etorkizunean eztabaida hori parlamentutik kanpo usteko bidea irekitzen dela uste dute Geroa Baik eta EH Bilduk. Asteak igaro dira, baina gaur-gaurkoz ez dago akordiorik, eta asteon bilerak izango dituzte. Ramón Alsorriz, PSN-eko ordezkaria, prest azaldu da negoziatzeko. Todos los escenarios abiertos y nosotros abiertos a hablar en todos los términos. EH Bilduko Adolfo Araizek esan du ados jartzeko aukera bat dagoela. Nosotros creemos que hay una posición en la que podemos llegar a un punto de encuentro. Era berean, Geroa Baiko Uxue Barkos baikor agertu da aste honetan akordioa lortzeko aukeraren inguruan. Conversaciones que hemos estado manteniendo en las últimas horas, bueno, pues en este caso con compañeros del Grupo Parlamentario Socialista, socios de gobierno, queremos ser optimistas. Bitartean, Podemos alduguko Mikel Builek nabarmendu duenez, lehentasuna da investidurako bazkideekin akordioa lortzea. Tiene que buscar el acuerdo preferentemente con los que son nuestros socios de investidura. Navarra Sumakaldiz ez duritzirik plazaratu, eta alderdiarekin harremanetan jarri da ekonomia eta ogasun departamentua. Carlos Pérez eskuinoko koalizioko ordezkariak ez du zehaztu noiz bilduko diren. Hala, Elmasaiz, ostegunean bilduko da Geroa Bairen ordezkaritzarekin eta ostiralean EH Bildurekin. Oraingoan, abiadura handiko trena izpide hartuta atzo zerbait aurreratu genuen Gipuzkoan 30 iturburu inguru kaltetu dituzte trenaren lanak. Abiadura handiko trenaren lanek 30 bat iturbururi eragin diete Gipuzkoan. Esaterako Angiozarreko baserri bat ur hornidurari gabe geratu da. Atxetaren obrek etxeko abeltzaintzako eta ureztapeneko erabilerarako hartzen zuen uraren iturburari eragin ziotelako. Ola iturburutik hornitzen zen Goronsarri baserria da hori. Mila Elorza Angiozarreko auzoalkateak naiz irratean adierazi du lehortuta dagoela Ola iturriko iturburu hori. Golpe gogorra izen da. Erreka, gure ustez, Ola iturrin jaiotzen da. Orduan, pentsa psikologikamente jentian dako ze esan gure den horrek. Dena dela atxetearen lanek kalteak eragingo zituzela aurre ikusten zuten. Baina sekula inok zeban pentsauko hau zanik pasau bihar zana. Ondio berez aspira sartzen hasi aurretik, lehenengo kaltia agertu da. Hori bera adifera ikitzen ari den udalaitzeko tunelen eraginez izan da. Baserria orain zisterna kamioien bidez hornitzen ari dira. Tuneleko lanak amaitu ondoren ezin bada ibilgailua itzuli, lakuak adierazi du adifek aztertu beharko duela eragindako zerbitzua nola leheneratu.
Kaltetutako iturburu horietako batzuek baserriak hornitzen zituzten, eta beste batzuek aduna bezalako udalerriak. 2010ean Arrasateko hainbat iturburuetan ere kalteak eragin zituzten obrek. 5 iturri eta 5 ate iturburuetan El Fraile edotako bat iturritan esaterako. Gaur egun hornidura hori Urkuluko urtegitik egiten ari dira, eta obren arduradune jakinarazi dute horiek lehen goratzen saiatuko direla. Duela 6 urte ere Andoaindik adun alderako tunela egiteko obren ondorioz urte luzetan Sorabilako 45 bizilagunei ura eman dien iturria lehortzen hasia zen. 2009ko ingurumen azterketak dakarrenez, gutxienez 46 iturburu daude Zizurkil Andoain zatiak hartzen duen eremuan. Sorabilako bizilagunek azaldu zutenez, Zizurkil aldean ere izan dituzte arazoak urarekin. Eta ingurumenarekin lotuta klima larrialdiaren eraginez hainbat dira munduan barrena nabaritzen ari diren kalteak. Antartikan esaterako izozmendiak urtzen ari dira. Araba eta Bizkaiaren tamainako izeberg erraldoi batek 150.000 milioi tona ur askatu du Hego Georgia irlatik gertu. 78 izozmendia izenaz ezagutzen zen. 2017ko uztailaren 10 eta 12 bitartean Antartikako Larsen C izotz plataformatik askatu zen izozmendi erraldoi hau. Izotz puskaren haustura NASAren Aqua sateliteko Modis tresnaren bidez atzeman zuten zientzialariek. Gaur-gaurkoz historia osoan aurkitu eta ezagutu izan diren izozmendirik handienetako bat zen. Izan ere zientzialarien ikerketen arabera izozmendiak kontinentetik askatu zenunean gutxi gora behera 5.800 kilometro karratu eta 1 bilioi bat tona zituen. Remousensing of Environment aldizkariaren ikerketaren arabera inoiz detektatu den 6. handiena zen. Bada 78 izozmendia duela hilabete batzuk iritsi da erabat urtzera Hego Georgia uhartetik gertu. Bilakaera horretan 150.000 milioi tona ur geza baino gehiago askatu ditu, eta horrek itsas ekosistema alda lezake. Azterlanak azpimarratzen du fokak, hegaztiak eta baleak elikatzen diren itsasoan isuritako ur volumen horrek uraren eta planktonaren propietateetan eragina izan zezakeela. Zientzialarien arabera izotz polarra ondoren urtzen diren izebergetan galtzea prozesu naturala da, baina berotze globalak bizkortzen laguntzen duela adierazi dute. Hain justu 78 izozmendiaren hausturaren harira, Paul Johnston nazioarteko Greenpeaceko unitate zientifikoko zuzendariak 2017an salatu zuen atzean klima larrialdia zegoela. Bere esanetan Antartika urtzea aldaketa klimatikoak dakartzan arriskuen adierazle larriena da. Bilboragoaz orain kultur arloari heltzeko, izan ere Bilboko Arte Ederren Museoak 19. mende amaierako eta 20. mende hasierako euskal artearen bilduma zabaldu egin du 3 margolari esanguratsuren lan bana dohaintzan jasota. Zuloaga, Barrueta eta Ginearen lanak dira eta maiatzaren 27 arte egongo dira ikusgai. Bilboko Arte Ederren Museoak 3 euskal artisten artelanak jaso ditu dohaintzan. Hain zuzen, Ignacio Zuloagaren pikatzaile hijitoa, Anselmo Ginearen arto jorratzea eta Benito Barruetaren autorretratua lanak dira 3 bildumagilek dohaitzan emandakoak. Eta dagoeneko museoaren bildumaren parte dira piezak. Irulanak maiatzaren 27 arte egongo dira ikusgai museoaren beko solairuan, eta bakoitzaren inguruko hitzaldi bana ere antolatu du galeriak martxoan zehar. 3an izango da aurrena, Anselmo Ginearen Grina naturalista goiburupean, Mikel Lertxundi Galiana filosofia eta letretan doktoreak eta arte komisario independenteak gidatuta. Hurrengoa martxoaren 10ean izango da, Ignacio Zuloagaren obraren ingurukoa. Hijito, torero eta poeta artean,
Figurak eta modeloak Ignacio Zuloagaren obran izena duen hitzaldia emango du Javier Novo González Museoko Kontserbazio eta Ikerketako koordinatzaileak. Azkenik, martxoaren 17an Benito Barruetaren bizitza eta obra berbaldiak itxiko du zikloa. Andone Narvaez Benito Barruetaren obran espezializatutako ikertzaileak eskainia. Arratsaldeko 7etan abiatuko dira 3 saioak museoko auditorioan, eta otsailaren 1etik aurrera erreserbatu ahalko dira doakoak izango diren sarrerak. Etxeko kontuetan ordea, itzordua dugu gaur Nafar Airways saioarekin. Lehenengo pasea galdu izan baduzue, bigarren aukera duzue gaueko 10etan Basaburua, eta Imotz Baiaretara joango gara gaurkoan, ikus dezagun jarraian saioaren aurrerapen bideoa, eta bueltan elkarrizketari helduko diogu. Orain arte. Iritsi gara, Imotzeko Baiaran, ez da? Imotza, ailegatu zarete. Baina herri hori? Hau eraso da. Eraso. Bai. Zer biztanle ditu erasok? Gutxi. Gutxi, ez? 30 piko, ez dakit, ez gara 40 iritsiko. Niri txeriso batek errantzi da, oso biztanle gutxi dituela erasok, baina bai bizitza dagoela. Azkarregi doan bizi moduan, izateko leku lasaia, bakardadeari besarkatuta, itzalaren lagun onena, ilunpean Zer dakazte hemen zuen, granja? Hemen dauzkat ardi batzuk, ardi hauek egin behar dute datorren astean hasiko dira erditzen. Eta baita ere, daukazte hemen gaznategia, ez da? Bai, gaznategia eta, neguen ardiak sartzeko lekua. Entzuten ditut aupadak logera untan, balkonik irri barrera logera untan. Udala da hori? Bai, hori da, hemen udala eta ez da bakarrik udala, gu ere hemen gaude, naiz eta ez garen ate nagusitik sartzen baizik eta beste ate batetik, baina hor goian. Azkentxo bairuan? Hori da, ganbaran esan erran irratia dago. Irrati bat? Bai. Irrati estudio bat beraz? Bai, hori da. Non gaude bereziki? Gaude aritza arbol monumentala den aritz batean. Da hemen Jontzarazen badie bi aritz dienak arbol monumentala, eta hau da bat, eta bestea dago horra horrago. Lasaitasunari besarkatuta, hemen da orain egoteko aukera, isilean berreskuratuko dut gero aterako dudan ahotsa. Azken asteetan sarriari gara lan reformaren inguruan hitz egiten eta gaurkoan horri heltzeko Pantearen bestalboan, baina gurekin dugu Peio Igeregi, ELA sindikatuko negoziazio kolektiboko arduraduna, Gabon. Gabon, zoiete. Lan reformarekin oso kritiko agertu zarete hasieratik, izan ere, asteburu honetan honen kontrako manifestazioarekin bat egiten duzue. Bai, iruditzen zaigu lan erreforma hau iruzurrutza dela, eta bereziki izugarrik eskatzen gaitu gobernuak ez duelako bere hitza beteko, ez ditu 2012ko lan erreformak ez aurrekoak indargabetuko, eta guretzat larriena dela 2012ko lan erreforma hori behin betiko indargabetzeko esperantzak ere lurperatu egiten ditu lan erreforma horrek, eta horregatik iruditzen zaigu hori aldatzea beste biderik ez dagoela eta mobilizazioa egingo ditu horretarako. PPek ezarritako erreforma hori aipatu egin duzu, Espainiako gobernuak aldiz dio, hobe dela proposamen egun dugun proposamen hori PPek ezarritako erreforma horrekin geratzea baino. Ez diozue testuari urratzik edo ikusten? Testuak badauzka urrats txiki batzu, baina urrats txiki horien prezioa guretzat garestigia da, eta guretzat ez da onargarria lehen esan bezala, 2012ko lan erreforma hori behin betikotzea mugimendu txiki horien truke. Gure ustez datorren astean bozkatuko dena ez da 2021ko lan erreforma bat, 2012ko lan erreforma berri hori konbalidatzea da, horren ezurdura mantentzea, eta ezurdura hori bertan bera usteko esperantzak betiko bertan bera ustea.
Aurreikusi zitezkeen edo aukeren artean, non kokatzen da egun aurrera egingo omen duen akordio hori? Guretzat, baude bi elementu ez daudenak mai gainean, baetik kaleratze erraz eta merkeak ezarri ziren 2012ko lan erreforma horretan, eta horri begirako inongo neurririk ez da hartu, eta hori izan zen bereziki 2012ko lan erreformak ekarri zuen kalte nagusia. Horrekin batera ere, enpresek alde bakarrez lan baldintzak aldatzeko aukerarik ere ez da aldatu, eta horrekin jarraitu izango dute. Eta bestetik ere, 2011an Zapatero gobernuan zela beste erreforma bat egon zen, eta horren arabera Espainiako hitzarmen kolektiboek aukera zeukaten Euskal Herriko hitzarmenen gainetik kokatzeko eta lan baldintza prekarioak inposatzeko. Eta horren aldaketarik ere ez da egin dekretu honetan. Eta horregatik iruditzen zaigu aldaketa kosmetiko batzu egon badaudela, baina ez zaiola heltzen benetan lan munduak behar duen aldaketari eta lan mundu prekario honek behar duen aldaketari. Hori guztiaz edo aparte, aurrera pausorik topatzen aldozue akordioan? Aurrera pauso txiki batzu badaude, bereziki behin-behinekotasunari begirakoa, baina egia da ere, behin-behinekotasunean obra kontratua desagertzea ona dela, baina desagertze hori neurri handi batean auzitegi gorenak ezarritako doktrinarengatik ja mugatuta zegoela, eta gainera lan munduan dagoen arazo nagusia behin-behinekotasunarekin ez da kausarik ez dagoela, da enpresek iruzurrean egite dituztela kontratuak eta iruzur horri aurre egiteko baliabiderik ez dagoela ikuskari nahikorik enpresek egite dituzten iruzurrei aurre egiteko. Ultraaktibitatea ere bueltatu da, hitzarmenek indarrean mantentzeko aukera, baina kasu horretan ere, auzitegi gorenak jadanik ezarrita zuen hori geratzen etzenean izango ziren efektuak oso txikia zela. Horregatik diogu, hobekuntza batzu badaudela, baina oso txikia diela, eta 2010 eta 2012 artean egin ziguten erasoaren aurrean, kontraerreforma hau ez dela kontraerreforma bat, erreforma txiki bat besterik, ez dela iruzur bat. Bai, izan ere, esan daiteke edo esan genezake, patronalak gura izan dituen gauzataz hausnartu egin dela akordioan, ezta? Akordio hau ez da mobilizazioen ondorio izan, akordio hau ez da izan greba dinamika baten ondorioa, kontzertazio sozialen ondorio izan da, eta horrek prezio badu, eta prezio hori izan da, bai edo bai patronalak ezarritako mugen barruan egin behar zela akordioa. Gu ez gaitu harritzen patronala pozik egoteak, ez gaitu harritzen Rajoyk esatea 2012ko lan erreforma mantenduko dela, ez gaitu harritzen ere orduan ministra zan Fatima Bañez gaur egun zeoen dagoena posarren egotea, badakielako PSOEk eta Podemosek 2012ko lan erreforma hori konbalidatu nahi dutela, eta euren posa da gure desgrazia, iruditzen zaigu pos horrek erakusten duela benetan oso mugatu den lan erreforma baten aurrean gaudela. Perresioa aipatu egin duzu hortik, izan ere, guzti honen perresioa langileek ordaindu egingo dute. Zer suposatzen du erreforma honek euskal langileentzako? Tubacez ikusta besterik ez daukagu. Tubacezen aurre egin diogu kaleratzei, ez legediak horretarako aukera ematen zigulako, langileen mobilizazioei esker baizik. Eta iruditzen zaigu, euskal langileak kondenatuta egongo diela hemendik aurrera ere, legedi txar bati aurre egiteko eta enpresek alde bakarrez ezarren dituzten inposaketen aurrean, bai edo bai irtenbide bakarra mobilizazioaren eta grebaren bitartez bilatzeari. Eta testuinguru konplikatu batean, ez delako berdina langileak lagunduko dituen legedi batekin aritzea edo langileen kontra ari den legedi batekin. Eta lan hitzarmenei begirare, denbora guztian egongo gara, Madrileko mehatxuarekin, aurreko azten adibidez, hauteskoletan Madrilen hitzarmen bat inposatu zen, eta hitzarmen horren arabera debekatu egiten da beste inon hitzarmen kolektiboak negoziatzea. Horrelako mehatxuen pean egon beharko dugu etorkizunan ere, baina mobilizazioaren bitartez eta grebaren bitartez ziur gaude kongresuan lortzen ez dena lantokietan lortuko dugula. Orain mobilizazioak aipatu egin dituzu, nolako izan da harremana lab sindikatuekin afera honetan, adibidez, greba orokorrerako adostasunik ez da egon? Ez, argi dago ikuspuntu ezberdinak izan ditugula greba orokorra deitzeari begira, momentu ezberdinetan ikusi dugu greba orokorra deitzeko beharra, guretzat urtarrila hilabete hon izan ziteken greba orokorra egiteko, eta baldintza guztiak ematen ziren greba orokorrerako.
baina horren aurrean lehenetsi dugu labekin akordio batera iristea eta bion artean ahalik erantzun irmoena ematea Euskal Herrian. Eta pozik gaude, igande honetan elkarrekin manifestazioak egin ahal izango ditugulako eta datorren astean ezberdintasun lantokitan ere elkarretaratzeak egingo ditugulako erreforma hau onartu aurretik. Bai, eta Euskal Alderdiei dagokienez edo, jarrera ona edo proposa izan dutela zuen ustez lan erreforma honen aurrean, eta importanteagoa dena, koherenteak izaten ari dira euren diskurtsoekin? Orain arte esaten ari dienaren arabera, hala ematen du, datorren astean ikusi beharko dugu orain arte esan duten hori betetze duten edo ez duten betetzen. Guk espero duguna da, dekretu honen kontra bozkatzea, eta utxetik hastea negozazio berri bat, zeoerik gabeko negozaketa bat. Horren esperantza badugu, eta ikusiko dugu baita ere, gobernuak ze aliatu bilatzen dituen, inbestidura blokeko aliatuak bilatzen dituen, eta horren arabera aldaketak egin dituen lan erreforman, edo Ciudadanos bilatzen duen, eta hori baldin bada, inungo aldaketari gabe lan erreforma hau aurre atera nahi duten. Bai, oraintxe bertan Espainiako gobernuan, zer gertatzen ari da lan erreformaren proiektuarekin? Ondino ez ditu botorik otsaiaren 3ko osoko bilkuran aurrera egiteko, ezta? Non dago blokeoa? Bueno, lehendabiziko blokeoa da Pedro Sánchezek ez daukala printzipiorik, interesak besterik ez dauzka, eta ematen du epe laburreko bere interesa dela Ciudadanosekin akordio bat iztea, hauteskundei begira ziurrenik hobeto kokatzen duelako. Eta Podemosen kasuan, egoera dramatikoa da, Ciudadanosen botoen bitartez aurre aterako balitzen lan erreforma hau oso argi erakutsiko luke lan erreforma hori zer dan. Erabat liberala dan alderdi batek ontzat ematen baldin badu erreforma, adieraziko du benetan erreforma oso mugatua dela eta horregatik ematen du Podemos beste aliatu batzu bilatzen ari dela, baina aliatu horiei bilatzen ari da dekretuan ezer aldatu gabe. Eta iruditzen zaigu hori ere demokratikoki oso kritikagarria dela. Hilabeteak egon dira negozaketak egiteko, eta uko indioten negozaketa horiei, eta orain COerekin adostutako dekretu hori inposatu nahi dute inungo negozaketa erreali gabe, eta bai ala bai bozkatzera behartu nahi dituzte inbestidura blokeko alderdiak, eta guretzat esan bezala erabat antidemokratikoa dan jarrera bat. Zuk esan bezala, Peio Ciudadanos ere jokoan sartu egin da. Legegintzaldiaren norabidea aldatuko egin du guzti honek, legealdia eskuinera egiten ari da? Hau ez dago jakiterik, lehen esan dudan bezala, Pedro Sánchezek ez dauka programarik, ez dauka printzipiorik, interesak bezerik ez dauzka, eta posible da orain Ciudadanosekin berezi Gaztela Leonen hauteskunde daudelako Ciudadanosekin elkarlana bilatzea, baina posible da hemendik bilabetara guztiz kontrakoa egiteare. Orduan, kristalesko bolarik nik ez daukat, hori ikusiko dugu zein dana postua. Guretzat komplikatu alitzatekena da Euskal Alderdiek horren garrantzitsua den elementu batean. Ciudadanos bilatzen baldin badu gobernuak ondoren ontzat ematea beste reforma batzu, hau honetan aldaketarik egin gabe, lan erreforman aldaketarik egin gabe, kontan izan da Euskal Langileentzat, gizartaren gehiengo zabal batentzat funtsezko elementu badela. Eta amaitzeko, Peio, norabide honetan, zeintzuk izango dira ELA sindikatuko hurrengo pausuak, lan erreformari dagokionez? Epe laburrean alderdiekin harremanetan jarrituko dugu orain arte Euskal Alderdiak mantendu duten posizioa mantentzeko, eta mobilizazioaren bitartez presio egiten jarraituko dugu, eta ikusiko dugu ze gertatzen den otsailaren 3an, posible da ere, otsailaren 3aren ondoren ere, lan erreforma oraindik bizirik egotea, eta mobilizazio berrietarako aukerak izatea, baina ordurate gure deia langileei egiten diegu, igande honetan kaleak bete behar ditugu, lan erreforma honen kontrako botoak bermatzeko kongresuan, hori da guk egin dezakegun ekarpen nagusia. Besterik ez, Peio, mila esker gurekin tarte hau izateagatik. Eskerrik asko zuei. Besokada bat, agur. Eta zuek ez mugitu, jarraian, utz taldearen buklean kantua ikusiko duzue, hain zuzen ere, taldearen 3. lanaren lehen aurrerapen kantua da. Beraz, gustatuko zaizuelakoan, disfrutau, eta bueltan solasaldiari irekiko diogu tartea, orain arte.
Hortzet baten ezinetan Eskumako bidean jakien ginen Ezkerreko bidea bihotzean Galtzen zara erabaki bat da Zeiagik erortzean Behar kontra paradoja bat da Zu zeu izan Erantzun asko librean Galderetatik bidez Nuklearen bakar badean Galderetatik bidez Gabon berriro bagaude gaurko solazaldian, gaur pantearen bestalboan dugu bebai Mikel Álvarez eta Izar Castillo, Gabon. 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 Eta lehenengo gaia jorratuko dugu jarraian, AHT-ren eraikuntzak trikizioa eragin du Euskal Herriko 11 txokotan. Horien artean Gipuzkoan 30 bat iturburu kaltetu egin dituzte. Angiozarreko Laiturriko iturburua da lehortu. Denetako bat, Mila Elorza, Angiozarreko auzo alkateak salatu duen arabera. Golpe gogorra izena. Sekula inok ez eban pentsauko hau zanik pasau bihar zana. Ondio berez aspira sartzen hasi aurretik, lehenengo kaltia agertu da. Honek jarraitzen duen bitartean, lanen arduradunek ez dute azalpen handirik eman Elortzak salatu egin duenez. Lakuako gobernuak dio, kasu honetan, obrak Adifen ardura direla. Eta Adifek lanak bukatutakoan hitz egingo dutela, badirudi inork ez duela erantzunkizunik hartu nahi. Bai, badirudi beste kasu batzuetan ere berdinak gertatu dela, ezta? Zulaketak egon direla eta bueno, barazak egon direla horrelako natura edo ingurumen aferekin. Nik uste dut, pandemiak erakutsi duen lekzioetako bat badela behintzat mugikortasun eredua bere horretan planteatu behar dugula edo birpentsatu behar dugula, bai hirietan eta bai hirien artean. Eta nahiko kuriosoa da nola Eusko Jaurlaritzaren partetik AHT-aren eraikuntza lehentasuna izaten jarraitzen duen oraindik ere gobernuarekin dituen negoziazioetan eta bestelako politika publikoetan, baina esango nuke hori pandemiak zerbait erakutsi baldin badigu da, aldatetik publikoa zaindu behar dugula, gastu publikoa ere ondo pentsatu behar dugula nola bideratzen dugun, benetan garrantzitsuak diren sektoreietara bideratu behar dugula, eta bestalde esan dudana mugikortasun eredua eta guk ere bizitzeko daukagun eredua birpentsatu behar dugula goitik behera. Bai, nire ustez pentsatu behar dugula zergaitik jarraitzen dugu modelo honekin, zergaitik jarraitzen ari gara sartzen adibidez, pandemia estalka egin zuenean Eusko Jaurlaritzak 1.000 milioi euro sartu zituen AHT-erantz, ez dakigu zergaitik, baina gero ikusten ari gara zelan ez ditu burutzen beharrezkoak diren hainbat eta hainbat gastu publikoak, Osakidetzarekin ikusi dugu zer gertatzen ari da, hezkuntzan ikusten ari gara zer gertatzen ari da ordezko eta hainbat arloetan, eta jarraitzen da izaten, inora ez doan tren bat, bere kostua, izugarri izaten ari da, eta gainera ez bakarrik ekonomikoki alde batetik, guztion poltsikoetan, azken finean, eragina daukona,
baizik eta gure inguru giroarentzako, izaten ari da, guztiz bortitza, dana sementuz sartuta, pilo bat etxe eta baserri, gure historiako baserri pilo batek, bertan beratz bota dira, ehatzete egiteko. Ez dugu lertuten zergaitik, ekologismo aldetik, zelan, gero eta ikusten ari gara, zelan, bateak kentzen ari dira, gure osasunerako azken finean, onuragarriak diren mendiak eta, gure orografia puskatu egiten ari dira, eta ematen du, inori, behintzat eurei eziake importatzen hori holan izan daitela, baina gainera eskezteko inolako arrazoirik jakitea 45 minutuko ibilbidea bat egiteko zenbat diru sartzen ari da, zenbat errekurtso ez bakarrik ekonomikoak baizik eta pertsonalak, segon dira bebai pilo bat istripuak obrak burutzen, eta ikusten ari gara, non ez dau inolako ematen du ez dagoela planifikaziorik, orain 2026-erako helduko dela, baina bakarrik basauriraino eta gero transbordoa egin beharko dutela, gero egin nahi dute, eta da betiko lez. Adifek hartzen dau, adibidez, beste batzuetan istripu bat egon, ez dakize, subkontratak, eta hor dagoen lan piramidea, eta horretan oinarritzen dira, besteei botatzeko ardurak. Baina Eusko Jaurlaritzak, barkatu, honek adifek egin goditu obrak, baina zuk erantzunkizun nadeko zu gobernu modu. Orduan, zergaitik ez zaude gobernu gisa, erantzunkizun horiek burutzen, eta horri konponbidea bilatzen. Bai, eta argi dagoena da, azpiegitura handi honek ekartzen dituen ondorioak oso larriak direla, eta etorkizunera begira honek txarrera egingo dago, ezta? Nik uste du baietz, eta etorkizunera begira gure apur bat asmoak proiektatzeko, orain arte atera diren ikerketak eta informeak begiratu beharko genituzke. Hor badago ikerketa bat edo auditoria bat, Europako kontu auzitegiak egindakoa 2020an, esaten duena, dagoeneko HT-ak Euskal Herrian 155ko gainkostua izan duela. Eta ez hori bakarrik, zeko goratzen badugu, HT-a proiektatzen zen bi norabideetan, alde batetik bidaiarien apuru bat, garraioan edo, eta bestatatik merkantzien garraioan. Momentu honetan, proiektatuta dagoen bakarra eta martxan dagoen bakarra, litzateke Euskal edo EAeko hiriburuen arteko intercity bat, bidaiarien tren bat, eta orain arte ez dira neurriak hartu, garraio bide publikoak hobetzeko hiriburuen artean, eta orain hau proiektatzen da, baina hori gutxi balitz, merkantzien edo ekonomiaren sustapenerako ere, HT-ak ez du balio, ze momentu honetan Burgosekiko konexioa oso atzeratu dago, eta Frantziako konexioa, ez da planteatzen momentu honetan Burdeoserainoko traiektu hori, orduan, bi ikuspegi horretatik ere, momentu honetan ez dauka zentzurik, eta beste alde batetik litzateke ingurumenaren inguruko afekzio guztia, eta momentu honetan, ikusi genuen Urkulluk ere nola emergentzia klimatikoa deklaratu zuen bere garaian, HT-a guztiz kontra doa, politika horren kontra doa. Bai, nire ustez Mikelekin bat egitearren, ez da bakarrik gainezkoak izan diren diru kontu horiek. Baizik eta egunerokotasunerako hobetu ahalko lirateken prestakuntzak garraioei begira, ez daude egiten ari. Orduan, zer gertatzen da? Badakogu Bilbotik adibidez, joateko ez dakit, Bergara batera, edo Sakoneko Donostiruntz, dinot Gipuzkoarantz, garraio bideak dira, itzugarri txarrak. Eta hartzen dozu 2 ordu, kilometroetan adibidez, ordu bat izango leikena, zergaitik. Errepideak dauzela hori alde batetik,
autobusak sartu behar direlako hiriburuetan, gero bueltatzeko adibidez Gipuzkoa esaten duen Zorretara, Gasteizen be, joaten garena Rioja Alavesa-Aruntze hori ikusten dugu zenolako falta garraio itzelak dauzen, ordutegiak oso zabalak dira, eta hor bizi da pilo bat jente. Eta ez dugu izaten ari kontutan bere beharrak. Baina gero esaten dugu, eske saiatu behar gara transporte, garraio publikoa hartzen, hobe da partekatzea kotxea, ez dakiz eta kotxea alde batera utzi, baina gero ikusten ari gara, ez dala inolako inbertsioa egiten benetan garraio horiek aurrera joateko. Badauz atzeratuta, Mikelek esaten dagoen moduan ez bakarrik, ez gara joan behar merkantzia mugitzen ari diren trenak. Bilbotik Mungiara, zegoela adibidez trenbidea, horrek dau geldituta pilo bat urtez direla eta. Eta hori adibidez, zuk hartzen baduzu, eta sartu dirua, zuk arinduko zenuke adibidez, Mungiatik edo Bakiotik edo Bermeotik datorren pilo bat trafiko. Da adibide bat, esate baterako. Baina eske badauz, hainbat jarri alditugun, hainbat eredu, ematen dago, eta gero gainera da, eurei gustatzen jake ikusten da, pilo bat hori medailita jartzea. Zeinen ondo egiten ari dugu gara, dana, eta non dauz auditoriak. Mikelek esaten duela, ez dute ingo bere gobernutik auditoria bat esateko ditu zeinen txarto egiten ari garen. Baina Europa etorri behar da, eta toke emon, eta esan barkatu, zelan da posible, gainezko sobrekostu horrek izatea, baliogarria izateko, 10 ospital egiteko, ordezko guztiak hezkuntzan hori kubritzeko, eta ez dago zerretatzen, jendeari ematen duela hor sartzea milioiak eta milioiak, gauza batzuk ez dira puntzeskoa. Eta ikusten da, eta igertzen da, eta zer gertatzen da. Zuek esan bezala, kontra esan edo ugari egon dira honen aferan, edo afera honetan edo horren atzean, horren atzean, zer nolako interesak daude orduan? Alde batetik, konstruktoren interesak eta mugikortasunen ingurako politika guztian ikuste dut hor eusten dela, zentzu batean, ze HTA bakarrik ez, baizik eta bestelako azpiegitura batzuk ere proiektatuta daude momentu honetan batez ere Bizkaian, eta hor daukagu subfluviala, adibidez, ezkerraldea eta eskumaldea batuko dituen Ibaia zazpiko tunel hori, kontrasanan ere sartzen dela trenarekin, zein zuzen ere esaten bada, kotxea alde batera utzi behar dugula, eta bestelako garraioak erabili behar direla, ez dauka zentzu askorik horrelako tunel bat egitea, hain zuzen ere kotxeentzako. Eta gero bestalde batetik badago ere, eta nik uste dut hau apur bat kontraesankorra dela, eta oso gutxitza egiten dela, eta da, ni adosago naiteke trena etorkizuneko garraioa denaren horrekin, azkenean nahiko sustengarria da, distantzia laburrak eta distantzia hartainak lotzeko, baina momentu honetan, eta horretaz oso gutxitza egiten ari da esaten nuen, trena ere liberalizatzen ari da. Euskal Herrian ez dugu hori asko sumatzen, azkenean Euskotren daukagu oraindik operadore publikoa dena, baina momentu honetan, estatuan ez dago soilik Renfe operatzen, baizik eta bestelako operadore pribatu batzuk ere sartu dira bidaiarien trenak esplotazio horiek egitera. Bai izan Ablo, edo bestelako enpresa italiar, edo Europako batzuk orduan hor. Dagoeneko ez daukagu bakarrik infrastruktura edo azpiegitura egitearen negozioa, baizik eta lineen edo apur bat konexio horien esplotazioa ere esku pribatuetan geratu daiteke. Eta horrek ez du zerbitzu publiko bat bermatzen, baizik eta irekitzen ditu bestelako merkatu batzuk edo bestelako rentabilitate batzuk bidaiarien edo herritarrien interesatik haratago batzenak orduan. Esango nuke da gaudela nolabaiteko aldebiko negozio batean momentu honetan. Eta Eusko Jaurlaritzak zer irabazten dago guzti honekin, Mikel?
Eusko Jaurlaritzan aldetik, lehen esan dudan bezala, badago lehentasun bat, HTA nolabait, lehentasun bezala kokatzeko, ze ikusi genuen Espainiako gobernuarekin hori lehentasunezko negoziaketa bat zela, eta esango nuke, Eusko Jaurlaritzaren politiken artean badagoela nolabait, merkantzien garraio hori lehenestea da merkantzien garraio hori apur bat bultzatzea, baina lehen esan dudan bezala, momentu honetan HTA eginda ere, EAen, ez litzateke posible, ze Burgoseko eta Frantziako zatiak ez daude lotuta, eta momentu honetan ez gaude ez mesetara lotuta, ez Europako beste zonalde batzutara lotuta. Orduan, nekez egin daiteke horrelako politika komertzial bat, Eusko Jaurlaritzaren parametroetan ere, apur bat ekonomia suspertzeko. Interesen arira zeo zer gehitu nahi, Izar? Nik beti guk esaten dugun moduan ziringituak dauzela, eta ez da ikusten bakarrik AHT-en, eta hainbat obretan, hainbat negozietan, non subkontratak euren jabeak edo nagusiak dira azken finean gobernatzen gaituen partiduari lotuta dauzela, eta horrek zer dakartza. Eurentzako azken finean, aberaztasuna. Baina, behintzat, adibidez, orografikoki, gure lurraldea suntsitzen dira. Bikote, Latinoamerikako aktualitateari helduko diogu jarraian, eta horretarako, bero Satrustegi kazetariari eskatu dizkiogu analizi batzuk. Perura begira, jarriko gara lehen da bizi, Repsolen finegiko petrolio isuri batek hondartza beltzak eta hegazti hilak utzi zituelako duela 2 aste. Repsolen findegiak petrolio gordinaren jarioak eraginda Ozeano Pazifikoko 18.000 kilometro karratu kutsatu ditu. Peruko kostak azken garaietan sufritu duen hondamendi ekologikorik handiena izan da kanpo harremanetarako ministerioak adirazi duenez. Hasiera batean, 30 litroko isuria zela ohartarazi zuen enpresak, irudiek ordea ez dute hori esaten. Gutxienez, 2 natura eremuri eragin die eta adituek diotenez oso zaila izanen da bertako flora eta fauna berreskuratzea. Gainera, 21 hondartza ez osasungarriak direla jakinarazi dute. Ilaren 17an ikerketa abiatu zuten hondamendiaren erantzuleak salatzeko. Bestalde, Txilen, Iborizek eskatu egin du estanda sozialen atxilotutakoen kartzelaldia bukatzeko. Txileko Senatuaren konstituzio batzordeak onartu du, hala 2019ko udazkenean atxilotutakoei indultua edo amnistia emateko proposamenak aurrera jarraitzen du. Gabriel Boric presidentearen aburuz zauriak ixteko irtenbiderik egokiena da. Hala ere, Kongresuko 2 ganberek onartu beharko dute, beraz, eskuineko diputatu eta senatarien babesa ezinbestekoa izanen da. Eskerrik asko beste behin, nola ez, bero Satrustegi zure edo bere analiziak gurekin beti partekatzeagatik. Eta orain, bai Sorazaldiarekin jarraituko dugu izan ere, Eliza Katolikoak eta Espainiako gobernuak inmatrikulatutako ondasunak erregularizatzeko akordioa egin dute astelen honetan. Entzun ditzagun jarraian Gotzainen Biltzarraren presidentearen hitzak. Hemos podido presentar el resultado de un trabajo que hace que de casi 1 millar de los bienes inmatriculados, pues la Iglesia ha contrastado sus propios informes en las diócesis con este estudio general para ver que ahí en esos 1.000 bienes habría que hacer una revisión del informe que nos ha sido ofrecido por el Congreso de los Diputados. Dena den akordio honek berriro ere mahai gainera ekarri du gaia. Jose Maria Aznarren gobernuan barkatu indartutako arau frankista, baten babesean herritarren 100.000 ondasun jabetu zituen Eliza Katolikoak, eskandalu baten aurrean gaude, ezta? Bai, Izarra adibidez? Bueno, eskandalu baten aurrean gaude beti Eleizarekin lotutako dauzen hainbat gauzekin, baina, bueno, barregarria da, ez da barregarria, baina hor ikusten dugu zelan Estatu Espainolak bere konstituzioa egin zuenean Espainia estatu laikoa zahala, eta ezen ondo ziren gauzak ondo egin, eta hainbat gauzetaz eztabaidatu ahal dugu konstituzio horren inguruan. Gertatzen dena da, Eleizari ez zitzaiola inolako botererik kendu, Eleiza jarraitzen da pilo bat
milioi hartzen urtero IRPF-ko doaintzen aldetik, jarraitzen dau zera immatrikulazioen horren inguruan dago sekretismo hutsa, ez da ezer egiten, orain esaten da bakarrik 1000 direla eurak egindako, osea, ilegalki egindako inskripzioa, jarraitzen dugu ikusten pederastia zera kasuak dauzela eta inork ez duela hartzen, gero dago, triangelo hori, estatua, eleizta eta epaileak, nori interesaten jako hau lan jarraitzen bezala izatea, zergaitik ez jako adibidez IBI kobratzen eleizari, hainbat eta berbaiten ari gara, 38.000 pisu ez dakiten lokalak, edo bate daki zer dineren horrek, adibidez IBIa ordainduko balukete, zenolako onurak izango litzateke eta ondasut izango litzateke estatu espainolarako. Edo, jarraitzen dabe, 1 milioi jasotzen urtero gure zerretatik, zuk pesan arren, bereiz ez dakit, beste leku batzuetatik entzentza bien eta eurei ematen dut. Nola erreforma bat ez dagoen bitartean, ez dago referendum bat, konstituzioaren aldetik, jendeak egiten, gobernuak egiten da, gura dagoen, azken finean, emoten guztion dirua dana eleizari, jarraituko dugu, jendeari bezurrak esaten, Espainia laikoa dela izaten. Inork ez dago hartzen inolako erantzunkizunik horren inguruan, eta pasatzen dabe, pilota batetik bestera. Nork eman otzien baimena egiteko matrikulazio hori. Zergaitik ez dute ordaintzen zergari, zergaitik dana dago estalita, zergaitik paperak, eta gero urtetzen dira esaten, ez que gu denekien, baina legea bete inberdoz, legea dago zure kontu, eta zuri bizkarra ez emoteko, bai? Bai, kontua, izarrak esan duen arira, kontua da Espainia ez dela estatu laiko bat. Konstituzioan jasotzen da Espainia konfesionala dela, laikoa dena adibidez Frantzia da. Eta Frantziak adibidez badauka horrelako postura zurrunago bat horrelako gaietan. Espainia konfesionala da, hau da, ez du bere horretan, teorian, erlijiorik onartzen, erlijio estatal bezala, baina konstituzioak urtzen badugu, segidan urrengo artikuluan dator beste aipamen bat esaten duena Eliza Katolikoarekin akordioak egingo direla, eta izarrek aipatu duena, hor daude konkordatuak, hor daude bestelako akordioak Vatikanorekin, eta horren ondorioz, daukagu eskola publikoetan, erlijioa edo izan dugu erlijioa eskola publikoetan, eta zergetan ere Elizari diru bat emateko aukera daukagu, beste erlijioekin gertatzen ez den bezala. Azkenean, hemen azpian dagoena da, beste aferetan gertatzen den bezala, trantsizioa etzela izan benetan apurketa bat aurreko erregimenarekin. Ze alde batetik, Elizaren privilegioak badatoz, bai maila hipotekarioan eta bai beste konkordatu batzuetan frankismoan sinatu ziren legetatik, adibidez lege hipotekarioa 1946koa da, eta horretan oinarritzen dira immatrikulazio guztiak, eta gero privilegio horiek bermatu dira. Hemen kontua ez da Elizak legea utzi duela, kontua da legea konstituzioaren kontrakoa zela 1998tik aurrera ere bai. Aznark egin zuen modifikazio horretatik, ze azkenean maila batean soilik administrazio publikoak izan beharko luke immatrikulatzeko eskubidea eta ez Eliza bezalako entitate pribatu batek, nahiz eta erlijiosa izan, eta hori da gertatu dena. Eta momentu honetan, apur bat umek erabiltzen duten trikimailu berdina erabili du Elizak, hau da, pekatu txiki bat onartzea, pekatu handia ez onartzeko. Bakarrik esatea 1000 lokal daudela, 1000 immatrikulazio daudela, apur bat, eragile, gai hau landu duten eragileak esaten dutenean 34.000 direla 98tik, eta trantsizioa eta frankismoa kontuan hartzen badugu, 1.000 baino gehiago izan daitezkela, orduan ikusi beharko da, momentu honetan ere, estatuko gobernuak zen neurri hartzen dituen, apur bat, 1000 horietatik aratago ere, batez ere udaletxeen eskubideak bermatzeko horrelako lokaletan eta horrelako immatrikulazioetan.
Baina zuen ustez inmatrikulazioen gai honetan edo informazio falta evidentea da? Bueno, nik uste dut ez bakarrik informazio falta. Niri, horren inguruan pentsatzen, lantzeko gaia, inmatrikulazioak egitea, iruditzen zait, adibidez, super, gogortzua eta jakitea eta pentsatzea nori kendu ziezan azken finean pixu edo lokaloiek, nondik etorri diren, hori guztia, baina Espainiako Eliza Katolikoak, eta zabaldu aldugu, eta berdin zaiz mundu osora, ez du adibidez inolako bebai eta izkutu da pilo bat informazioa adibidez lapurtutako umen inguruan. Berra egiten ari gara, frankismo garaian, 300.000 ume lapurtu zirela. Eta justiziak ez dago ez ere egin. Orain, nola dagoen gobernua ematen dau, jendeak esaten duen moduan, komunista dela, ematen du, bilatuko dugula inmatrikulazio guztia, bueltatzeko edo gobernukoak izan daitezen edo ez dakizen. Baina hainbat gaiei buruz, ez da inolako argipenik, ez da inolako ikerketarik, Eliza jarraitzen dau egiten hainbat eta jarraitzen dau jendea. Niri, liluratzen nagoan, esango neuke, da, jendeak ondin, ikustea, lapurtzen hori dozkuela, zen olako historia daukan, eta atxerunt dagoa zen olako historia daukan, Eliza Katolikoak, eta inori ez jako, buelta emoten burua eta pentsatzen zer zertatzen ari da, eta zer gaiti jarraitzen dugu fede hau, hartzen, izu eta gurea egiten. Hau da, igual nire planteamentu personala, ez dut ulertzen. Zabiatzen naiz, baina gauza batzuk ez ditu dela ulertzen. Eta ez direla argitenik eskatzen, ez dago gobernu ausart bat esaten dagoen abeitu jakin nahi dugu zer gertatu da adibidez kume hauekaz, edo jarrai ikusi nahi dugula eta jakin nahi dugula zer gertatu da adibidez pedofilea eta pederasta guztien berri horiekaz. Ez dago, hain ustela dago estruktura guztia, non batzuk edo askok jarraitu nahi dute hau, mantendu daitela, estan daiten badu, edo behintzat, ikerketa sakon bat egingo bali, todo transizio honen kontu hau kontatu dozkuena, ikusiko genuke zeinen laikoa da. Gai honen inguruan edo, gai asko daude atzekaldean horre izkutuan, beste behin boterearen interesa zaintzen edo, ez da? Nik zentzu horretan lehen esan duzunaren arira, ez? Lehen esan duzunaren arira, ea gardentasuna egon den afera honetan eta beste aferetan esango nuke ez, udaletxe asko enteratu ziren, beraien lokalak Elizarenak zirela, erregistrora joan zirenean, uste zuten haienak zirela eta errepende ikusi zuten Elizarenak zirela. Eta adin txikikoen gehiagikeriekin edo abusuekin berdina gertatu da. De hecho, uste dut gaur erregistratu dela mozio bat kongresuan, edo proposamen bat Podemos Eskerra eta EH Bilduren izenean apur bat gai hori ere erantzeko zerain arte ofizioz gobernuak ez du landu. Hemen, nik uste du dagoela kontzepzio faltsu bat eta da, askotan esaten dugula, Elizak pixua galdu duela, pixu kulturala galdu duela gure gizartean, eta lehen Eliza asko zindartxoagoa zela, eta hori egia izan arren, maila kultural eta religioso batean, oraindik ere Eliza botere estamentu askotan dago txertatua gure gizartean. Bai hasi hezkuntzatik, bai hasi estatuaren aparatu batzuetatik, bai hasi ere bai edo bukatu militarretatik eta beste estamentu afera batzuetatik orduan. Kontua ez da posizio hobeagoa batean gaudela, orain dela urte batzuk, Elizari eskua sartzeko edo horrelako injustiziak apur bat baretzeko edo zuzentzeko, baizik eta oraindik ere borrokatu behar dela horrelako estamentuen kontra, eta are gehiago ultraeskuina edo Vox bezalako indar bat atera denean orduan,
Elizan nik uste dut erreakzioaren partera izan daitekeela estatuan horrelako diskurtsoak edo horrelako jera politikoak gertatzen ari direna, eta resistentziak ere are indartsuagoak izango dira, Elizaren kontra joatean horregatik uste dut Elizak ere pauso eman duela, hau da, guazen onartzera 1000 lokal edo 1000 partzela daudela, ez dakit, estatuaren esku utzi ditzakegunak, baino ez dugu pakete guztia onartuko. Izarre, amaitu baino lehen honen inguruen azkeneko apunteren bat? Bai, niri gustatuko litzaidake jakitea, 1000 lokal edo immatrikulazioaren balioa zein lan. Hori gustatuko litzaidake jakitea. Pero claro, ematen badutze, hogitik, jatxoak, zer da hori? Oso ondo bikote, onaino gaurko solasaldia, mila eskerra ez eta pantaiaren bestalboan izan gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Agur. Agur bai. Eta zuek gogoratu, bihar hemen egongo garela berriro, gaueko 9:04 gutxitan eguneko gakoak aztertzeko. Mila eskerre gurekin izateagatik. Gabon.